Kaixo, Izeba. Ai, amamaren. Zer, Izutu egin nauzu? oso kontzentratuta ari zinen lanean. Norbaitek egin beharko du fundamentu pixka bat. Izeba, horretan ari naiz. Atariko lorategia txukundu nahi dut apur bat. Loreak zimelduta daude. Bai, arrazoi duzu. Zer iruditzen zaizu, lore berri batzuk erosten baditut. Primeran. Oso ondo, ze lore erosiko ditut. Ea, zein gustatzen zaizkizu gehien? Larrosak. Larrosak arestiak dira. Ez dakit, bitxiloreak? Margaritak, bai. Eta krabelinak. Bikain. Bitxiloreak eta krabelinak erosiko ditut orduan. Oraintxe etorriko naiz. Ederki. Ah, Izeba, ia aztu zait, dirua behar dut. Dirua, nik ere behar dut. Loreak erosteko da. Ia ba. Tori, gero bueltak ekarri. Mila esker, laster arte. Bai. Kaixo, Izeba. Ara gure lorezaina. Opari bat ekarri dizut. Ez da izango. Ea, esan bezala, batetik margaritak. Bestetik, krabelin txinatarrak. Eta nire oparia? Tatxan! Zer da hau? Piper berdea. Hau da oparia? Oso erromantikoa? Ez da erromantikoa, baina ikusiko duzu ze poza piperrak ematen hasten denean. Ez dakit nik lore polit bat espero nuen. Izeba, mesedez, ez pipertu. Ara, segi lorea landatzera eta utzi bakean.